Jesucristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan berik zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri senide maiteo, sendotzaren sakramentu hau ospatzera hemen Beteluko parrokian. Meza hasieratik lagundu behar diogu gazte hauei benetan gaurko ospakizun hau izateko beraientzat momentu importantea, egokia, eta horrela bere bihotzak zabal dezaioten Espiritu Santuari. Hasieratik bihotzak eskatzen ditugu maitasunez gure jainko onaren aurrean. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Amen.
otoitz. Beti errukio zeran jainkoa, Pasko jaietan suspertu egiten duzu zure herriaren zerea. Indartzazu gugan, zuk emandako garazkia, hobeto uler dezagun, nolako bataioaz garbitu gaituzun, nolako espirituaz bizi berritu, eta nolako odolaz erosi. Zure Sena Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoloen eginetan. Apostolen eskuz herrian mirari eta herriari asko egiten ziren. Fededunak elkarratuta Salomonen atestan bizi ziren. Besteek ez zuten ausardiarik haienan aurkezteko. Herriak goratu egiten bazituen ere. Jaunarengan sinisten zuten lagun berria gero eta gehiago gaitzeari ziren. Naiz izan, naiz emazte. Gaixoak paretara ateratzen zituzten. Zerratu eta eskuetan ezagin. Pedro zetorrenean, honen itzala bederen haietakoren bat ukitzen. Inguruko horietatik ere jende asko etortzen zen Jerusalema. Gaixoak eta espiritulo jendean zeudenak zakartzen dira. Eta guztiak somatzen ziren. Jaunak esana? Eskerrak jaunari ona baita. Israel etxeak hau esan deta, haren maitasuna betiko. Aron etxeak hau esan deta, haren maitasuna betiko. Esan dezate jaunaren beldur direnek, haren maitasuna betiko. Eskerrak jaunari ona baita. Etxegile baztertutako araba, gerori baztertu da bitarrera. Jaunak egin du hori, gure begien arrela. Hau da jaunak egin duen eguna, guposteko eta gaitzeko du. Eskerrak jaunari ona baita. Eman jauna salaguna, eman jauna zolua. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, bedeinkatzen zitutzegu jaunaren etxan, jainkoa da jauna gure argi egiten dugu. Eskerrak jaunari ona baita. Apokalipsis liburutik. Ni joan zure anaia eta nekietan erreinuan eta Jerusalem itxaropena zuen lagun naizen hau. Patmos uhartean nengoen erbesteratua. Jainkoaren hitzak hortxe egiteagatik eta Jesusen aitorren duena egiteagatik. Igande batez espirituak hartu bertatu nintzen, eta nire atzean turuta bezalako hotxameko mintzoa entzun nuen. Honela esaten, idatzezazu liburu batean, ikusiko duzuna, eta bidali asiako zazpi elizetara. Itzuli nintzen, nork hitz egiten zidan ikusteko, eta itzulirik urrezko zazpiak minutik ikusi nintuenean, eta haien erdian gizon antzeko bat soineko luzez jantzia, eta bularraldean urrezko guarez dotua. Ura ikusi nuenean hilda bezala erori nintzen, haren aietara. Harek bere soinekoa eskuan gainean jarri, zidan esan. Ez izan beldurrik, ni naiz lehenengoa eta azkenengoa. Bizi dena, ia izan nintzen, eta ikusten duzu orain bizirik nago gizaldiaren gizaldietaraino. Eta ni gaztat erorbitzaren eta infernuaren giztat. Idatzizazu bada ikusiko dituzu guztiak. Orain direnak eta gero izango direnak. Jaunak esana? Jesucristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Astearen lehenengo eguneko iluna batean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak, ateak itxita, judutarren beldurrez, sartu zen Jesus eta haien erdian zutik honela esan zien, bakea zuekin. Hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zuekin, aitak ni bidali nauen bezala,
nik ere bidaltzen zaituztet zuek. Eta hori esanez, haizeman zuen haien gainera, eta esan zien, hartzazue Espiritu Santua, zuek pekatuak barkatzen dizkiezuenei, barkatuak gelditzen zaizkie, eta lotzen dizkiezuenei, lotuak gelditzen zaizkie. Tomas ordea, 12 bat, bizkia zeritzana, ez zegoen besteekin batean, Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten, jauna ikusi dugu. Tomasek ordea, haren eskuetan hiltze zuloak ikusten ez baditut, nire behatza haren hiltze zuloetan sartzen ez badut, eta nire eskua haren saietxean ez dut sinistuko. Handik 8 egunera, berriz ere barruan zeuden ikasleak eta Tomas haiekin. Sartu zen Jesus, ateak itxirik zeudela, eta haien erdian zutik onera esan zien, pakea zuekin. Gero Tomasi, ekatzu behatzuri, ona hemen nire eskuak, ekatzu esku hori, eta sarrezazu nire saietxean, eta ez izan sinis gogor sinistedun baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna eta ene jangoikoa. Eta Jesusek ikusi nauzulako sinistu aldezu. Zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Beste ezaugarri asko ere egin zituen Jesusek bere ikasleen aurrean, baina ez daude idatzirik liburu hontan. Idatzirik daudenak ontarako daude idatzirik. Jesus Mesias dela sinist dezazuen, Jainkoaren semea, eta hori sinisturik haren izenean bizia izan dezazuen. Jaunak esanak. Eseri, aurreneko gauze, parroki osoaren izenean, ongi etorria egiten diogu Mikel Larrande Beleri, oain berri, apezpikuak ikario nagusi izendatu du gure Elizbarrutian, eta beraz, apezpikuaren ordezkaria da Elizbarruti osoan. Gainera, Mikel esan genezake etxekoa degula, hemen urte hauetan, eta asko lagundu izan digu, eta beraz, ongi etorri zure etxera, Mikel. Eta orain aurkeztuko dizkizut, gaurkoan gure parroki hauetan, ez baita bakarra ez dira danak betelukoak, baizik eta 3 parrokitako gazteak ditugu, eta gaurkoan sendotza hartuko dutenak. Ane Buldain, Iker Carrillo, Maia Eraso, Ibai Flores, Beñat Garmendia, Ander Garmendia, Eider Otamendi, Oian Otamendi, eta Aizon Zubillaga. Eseri, hau dira, gaurkoan sendotza hartzeko prestatu ditugun gazteak, denak, Ander ezarezik, nik bataiatuak, zu errazkien bataiatu ezera, baina gaineko guzik, nik bataiatuak zeraten. Gero, zuek bataiatu eta gutxira, beste parroki batzutara biatu ninduten, baina bueltatu nitzelarik, handik urte batzutara, ja kozkortuk zinaudeten, ja komunioa egiteko. Eta elkarrekin egin ginen ibilbide hori. Eta hor bai, denoi, nik eman izuen lehenengo aldiz jaunartzea. Horregatik, gaurkoan ere, ohore bada niretzako zuen aurkezpena egitea. Esan genezake, txiki-txikitandik, jaio berritatik ezagutzen zaituzte dela. Eta urte politak eman ditugu katekesi ibilbide honetan. Badakizue, sendotza ez dela dena bukatzeko momentu bat, baizik eta abia puntu bat ere. Eta betire kontutan eduki bi gauz. Lehenengoa, netzako dintzat, adiskideak zerate. Eta ala izaten segitu bat dugu bizi-guzi. Adiskideak oso errekuerdo onak ditut, barrasko ditugu, etxikitan, batzuk zer iurri zineten, zortu pasten ditun, baina gero heldu zerate, eta mendik aurrera gero eta gehiago. Eta bestea ere,
beti kontutan izan parrokia zuen etxea dela. Edozein momentutan ere, beti gogoan eukizazue hori, eta oraia hitza emango diot gure bikario nagusiari. Eskerrik asko, Ignacio. Esan bezala, artzapezpikuaren izenean etorri naiz. Don Francisco gure artzapezpikua konfinatuta dago etxean birusakin. Oin tokatu zaio berari, askori bezala. Eta orduan berak biagin nau gaur sendotza ospatzea zuekin. Esan dit, Don Francisco, eskuminak emateko. Bai gazte hauei, bai etxekoei, familiei, Ignacio Apezari eta parrokia osoari. Eskuminak Don Franciscoren partetik berak momentu honetan, esan dit, errazatu behar dela batez ere gazte hauen alde. Hemen gaude bete duen sendotzaren sakramentua hartzeko, emateko, ospatzeko. Eta pentsatu pixko bat, hau oso berri ona da, berri ona da. Hola bizitu behar dugu momentu hau, hartzalde honetan bete duen, berri ona. Gure bizitza badakigu oso zaila dela, komplikatua da, gazteen, familien, herrien, parrokien egoera gure garaionetan oso zaila da. Askotan gautzen daude oso nahasi. Eta gainera, pandemia latz honek ondorio asko ekarri du. Jende asko gaixotu da, batzuk joan dire, jende asko ukituta gelditu da, eta inoiz gehiago ikusten ari gea pobrezi asko gure artean. Bakardadea, tristura, esperantza falta, familia asko sufrimendu handikin, jende asko nora ezean, adikzioak, droga edo alkohola dela, jokoa dela, internet dela, eta telebista testu ezkeroz, Ukrainiako gerra, hainbeste berri gogor. Horrexegatik, egoera latz eta gogor honetan, hemen gaur sendotza ospatzea bete du talde honekin, pentsatu dezakegu hau oso berri ona dela. Oso berri ona. Egia da, gu jangoikoarekin kontatu nahi du. Gu ahula gea, pobrea gea, gauz askotan ez dakigu nola asmatu, batzutan nora ezean bezala gabiltza, baina jangoikoarekin kontatu nahi du. Jangoikoa beti gurekin dago, jangoikoa bere besoa zabaltzen dizkigu, bere eskua luzatzen digu, jangoikoak ez digu bere eskutik uzten, eta hori guretzat oso berri ona da. Eta horrexegatik nahi dugu, orain atxaldotan nahi dugu gure bihotzak pozez eta esperantzaz bete. Hori aurreneko gauzak. Eta gazte maiteok gaur batez ere zuei nahi nizueke probetxuzko hitz batzuk eskaini. Hasteko, oraindik gaztek zeraten, eta horregatik oraindik zuen bizitzak neurri handi baten egia da, gurasoen esku daude egia da. Gurasoen lanari esker, beren maitasunari esker, baduzue bizitzeko aukera, ikasteko aukera. Ez zaizue falta etxerik, janaririk, jantzirik, baduzue familiaren babesa. Hasteko hori pentsatu, hasteko zenbat gauzon jaso duzue bizitza honetan. Baina egia da neurri handi baten gurasoen esku daudela oraindik zuen bizitza. Baina iaia ohartu gabe, askotan inori deus esan gabe, zuek ere garrantzi handiko erabakiak hartzen aizeate. Garrantzi handiko erabakiak. Askotan iaia ohartu gabe, iaia pentsatu gabe. Akaso inori deus esan gabe. Baina zuen bihotzetan, zuen barnean, oso garrantzi handiko erabakiak hartzen aizeate. Zuen barne txoko hortan, zuen bihotzen isiltasun hortan, aizeate erabakik hartzen.
Eta erabaki horiek ondorio sakonak ekartzen dituzte. Eta zein dire erabaki horiek? Zuek aukeratzen dituzue noski lagunak, laguntaldea, kuadrilla. Zuek erabakitzen duzute zeinetaz fidatu eta zeinetaz ez fidatu. Zeineri eskeni zuen amistadea, zuen konfiantza. Ze lagunekin konpartitu behar duzue zuen denbora. Eta erabakitzen duzue baita ere, akaso gehiagi ohartu gabe, nola pasatu denbora librea lagunekin, bestetan, asteburuetan, nola ibili kalean, nola ibili interneten ordu asko ematen dituzue askotan. Eta hor dabiltze, El Rubius, Ibai Llanos eta horako asko, ezta? Eta pentsa, gazte askorentzat, horiek dire beren maisuak. Haietaz piatzen dira. Haien artitzen ditue bizitzarako behar dituzten konsertuak norabidea. Askorentzat horiek dire maisuak. Ordu asko pasten dituzue batzuk interneten. Eta interneten badakizue badiela gauz asko eta baita ere gauz txarrak, gauz kaltegarriak. Zuek erabakitzen nahi zeate, ze oinarrik jartzen dituzuen bizitzarako. Bizitzarako oinarriak, sustraiak, erroak. Ari zerate bizitzaren oinarriak jartzen. Eta zuen aurrekoek ere beren erabakik hartu zituzten. Zuen arbasoek, gure arbasoek, badituzte beren akatsak, beren utxak, beren hankasartzeak, beren pekatuak guk bezala, egia da. Bino gure aurrekoek, zuen aurrekoek, bazuten gauz bat argi eta garbi. Jesus, bere evangelioa, bere egia, bere maitasuna, bere eliza, nahi zuten bizitzaren oinarri gisa. Jangoikoa da beren oinarri sendoa. Gauz guztien gainetik, bera nahi zuten maisu, lagun eta nagusi. Maisu, lagun eta nagusi bai, Jesus, jainkoa. Eta horren seinale utzi egin ziguten Elize derrau, Beteluko Eliza edo Akailikoa edo Arribekoa edo herri bakoitzen ikusi dezakegu Elize. Horren seinale, beren zedearen seinale, Eliza. Eta orain arte, gaurko egoera zain honetan, hemengo kristauek, Beteluko kristauek, eutxin diote parrokiari, Elizari, bai edifizioari eta bai kristau elkarteari, Elizar izateari. Eliza bizirik dago gure artean. Jesukristo ez gaitu inoiz bere eskutik utzi nahi. Eta horrexegatik, arratsaldeotan bukatzeko, pentsatu ongi, ze oinarri nahi dezute bizitzarako. Jesukristo erakutsi digun evangelioa, jangoikoaren aginduak, maitasunezko eta askatasunezko eta justizizko agindu horiek, kristau maitasuna, kristau elkartean, hori nahi aldezue oinarri bezala. Edo beste oinarri batzuk. Hor munduak bide asko eskaintzen ditu. Bino, Jesukristok eskaintzen digun evangelioa eta bidea, hori bai bide ederra, maitasuna, bakea, justizia, barkamena, horrek bai merezidula. Gaur, Jesus, jainko semea gizon egina, orain dela 2000 urte, burutzean bizia eman zuna eta hien artetik piztu zena, hori da orain Paskoan ospatzen duguna. Gaur, Jesus hori bera bizirik dagona, bidera ateratzen zaizue eta eskua luzatzen dizue. Hoy Jesús, que ofreció la vida en la cruz hace 2000 años y que resucitó de entre los muertos, que está vivo aquí y ahora con nosotros, os tiende la mano.
y os ofrece el Espíritu Santo, esa fuerza de Dios para la vida. Dadle gracias, abrid vuestros corazones que merece la pena. Nunca os vais a arrepentir de conocer y de seguir a Jesús. Eta orain, zutik, galdetzen dizuet, batez ere, sendotza hartu behar duzuenei. Ukatuko dugu orain, uko egin diogu orain, pekatuari, eta aitortuko dugu kristau fedea. Galdetzen dizuet, uko egiten aldiozue Satanasi, eta haren egite guztiei, eta haren pekatu bide guztiei, eta orain zuen fedeari buruz galdetzen dizuet. Sinisten alduzue Jainkoa hildal guztiduna zeruluren egilea? Sinisten alduzue erreseme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjina gandik jaioa, oinazetan hila eta oliratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Eta sinisten duzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia? Hauxe da gure fedea, Elizaren fedea. Eta orain, hartu da duzue bedeinkazio berezi bat, otoitzonekin eskatzen diogu jaunari, bialtzeko bere Espiritua Santua zuentzat. Egin dezagun otoitz Jainko aitari, bere seme alaba hauen alde, bataioan betiereko bizirako jaio ziren eta orain Espiritu Santua bidal dezala ugari haiengan. Espiritu horrek berak sendo ditzan bere doainez, gantzutu ditzan espiritualki eta Jesukristoren irudi bilaka daitezen. Jainko guztiduna, Jesukristo gure jaunaren aita, zure seme alabauek berriz jaioarazi dituzu uraren eta espirituaren bitartez pekatutik askatuz. Entzun gure otoitza eta bidariaren gainera Espiritu Santu konsolatzailea, jakinduri eta argitasun espiritua, aholku eta sendotasun espiritua, zientzia eta erruki espiritua, eta zure beldur santuaren, Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta orain hartuko duzue sendotza, olio berezi honen bidez, krisma deritzana.
egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurkoan sendotza hartu dezuen guztion alde. Zuen bizi guztian, Jesusen adiskide eta jarraitzaile izan zaitezen. Eska dezaiogun jaunari, eta Araizko gure parroki guztien alde Goikoaren indarra suma dezaten. Eska dezaiogun jaunari, Alaxen eskatzen dizugu aita Jesukristo gure jaunaren bitartez, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Ongoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna honez zure herriaren eskaitzak, zuganako fedeaz eta bataioaz bizi berriturik, Betlehemeko zoriona lor dezaten, Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuetik. Bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure pastoa hil eta eskenia izan den egun hontan. Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere bihotzaz, gure bihotza ezereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, bazkoko zez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen.
bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogia hauek gure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak salduzutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalitza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta erantzio kontatik, hau ere odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta eskorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputzolo dakartzen ditugunon, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoak jauna, mundu guztiak zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoak jauna, gaur sekotza hartu duten. Ane, Iker, Maia, Ibai, Beñat, Ander, Eider, Oian eta Aitzol gure senide hauek. Bataioan bizi berrira jaio ziren eta orain Espiritu Santuaren ezaugarriaz markatu dituzu. Gorde ezazu hauengan zure maitasuanaren doaian. Era berean, izango goa jauna pizteko itxaropenean joan dira gure senideak, bereziki, eraso Otxotorena familiko hildakoak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zure horpegiaren algitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Birjina doaksuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Oh
garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esanara apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure bizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu bizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuetik. Jangoikoaren mendotxa, zuken zendezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren mendotxa, zuken zendezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren mendotxa, zuken zendezu munduko pekatua emari zurukan. Honainen Jesus, bere bizia burutzean eman zuena, hien artetik piztu zena, eta orain hemen gure artean dagoena. Honainen jangoikoaren bitotxa munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maila deitua. Jauna, nire zaizio zuzerean sartzeko, baina Kristoren goztu zonolak gordera itzatela betiko bizitzarako. Amen.
egin dezagun otoi. Jainko alguztiduna, egizu Pasko sakramentuetan hartu dugun grazia, iraun dezala beti gure bihotzean, Jesukristo gure jaunaren bitartez, zorionak. Nik uste egia dela, gaur hemen egin duguna dela berri on bat, berri oso ona. Aukera hau. Gaur egin duguna honea etorri parrokira, elkarrekin errezatu, jangoikoari grazia eskatu, Espiritu Santuaren loaia hartu eta Eukaristia ospatu. Jesus gure artean dagoela. Eta pentsatu zazue beti hau. Jesus, jainkoaren semea gizon egina, da gure lagunik hoberena, gure maisurik jakintsuena. Bera da, hobekien ezagutzen zaituztena. Bera da, gehien maite zaituena, maite zaituztena. Eta bera da, dena dezakena, jangoikoa baita. Orduan, jarri zagun gure bihotza beragan, gure konfiantza osoa beragan. Animo, animo, aurrera, segi aurrera. Jauna zuekin. Bereika zaitzatera jangoiko alguztigunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Aleluia.